Nafarroako bigarren mailako aizkora txapelketaren finala jokatu zen igandean Igantziko pilotalekuan. Bi lehenbizikoek irabazi zuten heldu den urtean lehen mailan aritzeko txartela eta biak herri berekoak suertatu dira Arribekoak. Txomin Amundarain izan zen txapeldun eta Ibai Soroa bigarren. Nafarroko bigarren mailako aizkora txapelketaren finala jokatu zen pasaden igandean Igantzin. Bi lehenak irabazi zuten datorren urtean lehen mailan aritzeko txartela eta biak herri berekoak dira, Arribekoak. Txomin Amundarain izan da txapelduna eta Ibai Soroa bigarrena. Bortz aizkolari aritu ziren lehian, bortzen moztu behar izan zituzten bi kana erdiko bi 60 ontzako eta oinbiko bat. Arribeko Txomin Amundarain izan zen bizkorrena, 16 minutu eta 2 segundo behar izan zituen lana egiteko. Ibai Soroa herrikideak baino minutu erdi gutxiago. Bigarren postu hori lortzeko lehia estua izan zuen Soroak Xuban Kañamaresekin, eta azkenean 3 segundoagatik nagusitu zitzaion. Aldez aurretik zorionak eta pixko bat nola ikusten duzu helduen urteko agenda? Eskerrik asko, hurrengo urteen jeistez panaitzia handia izango zen, ez? Ja, hilotzeak inbagarri pozina. Lan handia suposatu izan du aurten txapelketa hori gazteak? Azkenen saio asko etorri gara honea, behin iraia ezkeo txapelketak eta gauzak eukiteu, eta orduan martxa pixkatekin etorri gara, eta gaur egi esan enun irabaztea espero. Bigarren inozkio pozinean, baina oso guztu indako lanakin. Eta uste duzu, helduen urtean maila mantentzeko aukera baduzula? Aurten baino koska bat gorako inbeharkot maila mantentzeko, baina saiatuko, Erki bada, zorionak. Bai, eskerrik asko.